Eta guztia, nola sortu zen, nola? Hain gazte zeate, 9 lagun, nola ezagutu zinate, nola hasi guan historia? 2015 hasi ginen, 2015. orduan ginen sei lagun. Eta danak eskolakoak ginen. Gelakuak, Bai, klase berekoak, eta musika klase batean sortu zen ideia. Hala. Eta hortikan... Nungo ikastetxekoa zeate, Donostiarra baki zeatela? Bai, Antibotarrak. Antibotarrak. Luberri ikastetxean. Luberri, bale. Sortu zen musika klase batean, eta hortikan entxegu bateak ginen, eta hortikan aurrea, oain arte. Ona. Txikitatikan solfeo ikasi ezue, musikeruak zeate, edo hau izan da, venga, lagun girua gitarra hartu eta gora etorri zeate? Bueno, ni trikitixak klase eta bai honintza bat juten, 8 urte nitunetik eola, eta gama 6 urte arte eola. Bizitza erdila, Bai, behi taldea sortu zuen, eta ni sartu nintzen pixka behan dugu. Eta, institutuen ez da. Iesa izan tikokoa? Ez, ni igeldotarra. Igeldotarra. Baspare, hemen Donostiarrak, bai garbi, esate jenun guadian, Baspare, Bakoitza iberia. Igeldotarrak tela. Tela, Independentia zeazte zuen, ez da? Bueno, bidian. Ondo. Eta ni pixka behan dugu sartu nintzen, eta, eta begazkenik sartu zidan, Joseba eta Oier, tromboi jole eta saxofoi jole, eta, Aizeak sartu nituen baia trompeta genekan magarik, eta gero tromboia eta saxoa sartu zidan, honekin batera, eta, ja forma hartu zuen hor, ja gaur egun taldeanak, Ze instrumentu zaudete, a ber, trikitixa, trompeta, saxoa, tromboia, bigitarra, bajoa, eta bateria. Vale. Eta etzeguen jorra. Osea, hasieran zinatez, pixka talde normal bat bezala, ez da? Bi gitarra, bajoa, bateria, gotza, eta sartu ditu trikitiza eta esan tekena aiziak, ez da? Egia esan bai trompeta eta, ze xarma emate zioken, abesti gehi, beste rollo bat emate jotan. Nik uste ritmo aldetik bai, eta jendia iragite joan. Nik uste bai talde bat, hain beste izan da, baina, zuzenekotan bai, alkagula igual indarroi. Abestiak goitetzeko ere bai, aizeak beste puntxo bat emate bai. Gudi, gabe.